bestak beste etxeko, gaztenekin jolas egiten gabiltzelako. Ondo, Antxon, prest? Gure barruko umetxoarekin konektatu da, Ilazki. Niri ja... Bai, aspaldi geratu zan hor. Ni badaukat, Nik ez pentsa, nik eurak ditut. Hemen bai. Paul eta Amets, hori tandori, nahi eta laiz. Ongi etorri. Paul Amets, ze moduz? Ondo. Lehenengo taldea zuek, lagunak? Bai. Paul Amets, noiztik zarete lagunak zuek? Txikitatik. Betitik, bai ez da? Bueno, Paul, nondik zatoz dien? Elaskau. Eta ze ikastolatik, Amets? San Benito. San Benito ikastolatik. Mi luze honak eman ditu, Herriak eta ikastola horrek, Besteak beste zuek laguna baditu hemen izanak? Bai. Nortzuk? Kepa eta Aimar. No, hau lagunak. Apunteak eta ondo pasata elkarri? Bai. Trikimailuak eta erakutsita, ez da? Ondo, eta Paul zekirole egiten zuzuk? Futbola, igerik eta... Ondo? Futbola eta igerik eta gehien bat? Amets zuk? Futbola eta eskola kirola. Oso ondo. Hor denetik egiten da, ez da? Bai. Eta nagusitan, edo nahi zu izan futbolari, edo zuhiltzaile bombero. Bai, ez da? Batez balortzen bestea. Bueno, alternatibak. Oso zailak die bizek, Bai. Iriztie be bai, bueno. Paul Amets, ze intentziorekin zatozten biluzera? Ondo pasatzea eta alba iraztea. Oso ondo. Orden horretan. Oso ondo. Oso ondo. Ongi etorri. Horita Andoni gurean gabon, ongi etorri. Egunon. Hermuz? Ongi. Nondi gatoz, ikote? Xaratik. Saratik. Eta ikasketak egiten ari zarete non? Olain ikastolan. Bertako lagunak zuek, ez da? Bai. Ados. Zaletasunetara joan aurretik, abildaetara egingo dugu kasunetan. Oso ondo? Ze horik badu ezurrak mugitzeko alako, zaterako behatzarekin egiten duzun hori? Hau? Ikusi. Eta bizkarra eta... Begira, gomazko ezurrak. Iazki gazte dira, eta Andoni, zuk alakorik egiten? Ez, Bueno, baina bestelako gauza asko bai. Zure zaletasunen artean, Andoni, zeintzu daude? Errubia initz eta ez beste gauzik. Errugbia bai, errugbia. irakurketa ere jarri duzu hemen. Irakurtzea ere, bai. Bai, batztan. Agintzen dutenean bereziki igual, ez da? Eta hori zu ere errugbian bai? Errugbia, pilota, eskubaloia, bertsularitza. Bertsularitza ere bai? Bai, ditut kirolak nik. Etorkizunerako proiektuak ere badituzte, hori zuk handitan, egin nahi zenukena da? Edo eskubaloia profesionala, edo errugbilari, edo pilotari, edo bertsulari, edo estela planoak egiten etxeena. Planoak egiten? Oso ondo. Etxeetako planoak, oso ondo. Batek funtzionatuko ez balu, beste bat, ez da? Bueno, planoak egin bertxotan, posible da. Baita ere. Andoni, zuk ze plan? Nik albaut errugbilaria edo bestena marexala edo la. Ados? Aukera ezberdinak? Eta ze gogorekin zatozte, miluzera, zer egin? Irabaztera. Irabazi. Irabaztera eta ongi posta. Hori da. Etorkizuna baino oraina, Ondo pasako dugu miluzen. Eta ea, finalera heltzen garen, ados? Hau pabikote, zorte hon? Gure neska Nafarrak, ongi etorri neska, ze moduz? Ongi. Bueno, nahi erondi zatoz? Aranotik. Eta araitzu non guzera? Goizutakoa. Oso ondo, eta non ikasten duzu? Klasekideak zarete? Bai. Bai. Non ikasten naia? Andres Narvarte Xalton. Horrek esan nahi du batzutan joaten zarela eta bestetan ez, ezta? Izena ere azuta dugu. Araitz, eta betidanik lagunak zuek ere? Bai. Oso ondo, badakinik, bai batari eta bai bestiri, animaliak asko gustatu. Bai. Nagusitan igual, albaita izateko... Bai. Intentzio, biok batera, dezakezue, hor klinika bat, ezta? Animali guztokoena naia? Zaila, Denak berdin dituzu maite. Zuk araitz? Sakurra. Ondo, eta nahiak bestak beste albaitari edo DJ. Izan nahi du martxa apur bat badaukolako, bai, ezta? Bai. Oso ondo. DJ Naia. Bere hortan, oso ondo. Edo Naia Dance. Eta dantzaketa egiten duzu, eskulanak de bai? Bai. Bai? Eta zer egingo dugu miluzen, ondo pasatzeaz gain? Irabazi. Irabazi, lehiatu bai, ezta? Bai. Hau pazuek, ongi etorri. Ongi etorri denoi, eta irabazi zer, Baerne, gaur, jokoan baititugu batetik, kultur bono zoragarriak, eta bestetik, finala, zuzen, erantzunezkero, gaur, jokoan, Irrisarri landera joateko familia guztiarentzako zarreta! Hau da giroa, hau da publikoa, Donoste betik, berriz ere gurean, opa zuek, San Miguel eskolako lagunak. Itxaron. Txalo hauek ez?
Katu beste zezer. Askotarikoak saio osoan zehar ikusiko Erakusten joango gara. Txalo mota desberdinak, Zerekin hasiko gara? esaterako, kokodrilo txalo bat mesedez! Guau! Hau da giroa. Eta gehiago baditugu, Eta askoz gehiago ditugu. Saio osoan zehar. Nahi zuie txalo batzuk, ia merezi... Hori? Merezita, jasotze dituzuen, bestak beste puntuak bilduta. Leia hasiko da, arrastoz arrasto. Paula Metx hasiko gara, erantzuten? Lehenengo tablan, lehenengo arrastoak dio, ura da osagai nagusia. Ze izan daiteke? Ura? Erreka. Do? Zantziteken? Hori, Antoni? Itxasoa. Nahi araitz? Ogia. Ogia. Ura ere badu, bai. Komunean bertan sortu daiteke. Pixa. Hori, Antoni? Bai, bota. Bomba. Nahi araitz? Ataskoa bezala. Saltoka aritu zaitezke batetik bestera. Ura da. Saltoka? Saltoka non, Pablo Metx? Zerbait? Itxurria. Txurria. Hori, Antoni? Ur jauzia. Ez? Nahi araitz? Papera. Papera? Saltoka, Euri egiten badu, lehenago agertuko da. Tantana. Ez! Hori, Antoni? Odeia. Saltoka aritu gaitezke batetik. Nahi araitz? Paso. Ia, Paula Metx. Ia, Borobil itxurako forma du gehienetan. Salto egin daiteke, bere gainean. Robila, ura. Euri egin da gertu. Lainoa. Hori, Andoni? Putzua. Putzua? Hori bai! Iruro puntu, zarela. Putzuan saltoka. Ondo? Bigarren taula hori, Andoni, zebekasi erantzuten, eta lehenengo arrastak dio. Toki batetik bestera eramango zaitu. Autoa. Nahi araitz? Autobusa. Venga, bero. Hegazkina. Geltoki desberdinak bisitatzen ditu. Treina. Bai? Hau da, hau! Puntu. Bizkor, Nahi eta araitz, zebekasi erantzuten hirugarren taula, lehenengo arrastoak. Hauxe dio, urtean behin gertatzen da. Urtean behin, zer? Gabonak. Paula Metx? Ilabetek. Hori, Antoni? Bai, erantzun bat? Bizkor? Paso bestela, Bestak, egiko bestak. Ongi? Familiarekin eta lagunekin ospatzen da. Ospatu, Nahi araitz? urtean behin. Urte betetzea. Bai. Zorionak! Lauro iramar puntu nahi araitz. Lazkaon, momentuz markagailua gutxean, baina lasai, Esperantzarik ez dugu, aldu ez da bikote, Ez. Orain imintzio datoz gainera, bakizue mozorroekin ere jolas egiteko aukera izango duzuela. Prest bikote? Bai. Hartu lekua ba. Hortxe dituzue kontzeptuak ikusi, beharko bazen dute mozorroren bat edo beste aukeratu orain, aukeratzekotan, bikote, hasi demora. Lehenbizikoa. Venga, zer da? Zer da? Leoia. Bero? Tigrea. Bai. Bigarrena. Arando, Apa, Metx. Bai. Bea, zer. Bale, Bizkor, ondo. Oso ondo, Metx. Zer da hori? Erlea. Ez? Ez. Amets, keinuren bat, imintzioren bat. Pinpilina. Non egoten dira, Amets, non egoten dira? Ziruan. Bota zuek, erantzunak, bota? Txuriak. Ez. Hirugarrena. Elkarrekin egin behar da, A ber, Bai?
Ia, Venga, zer da hori? zer dira? Txakurra Vale. eramaten. Nor? Eta bestea? Maixuak. Bai, jabea ondo. Bea. Eta, ametxena, zer da? Zer da? Zerua... Erlea. Ez? Xuria... Antenak ere badituta. Hartu lekue! Estralurtarra! Oso ondo! Bai. Estralurtarra, hori falta izan zaigu. Antena txoketa bat zituen, zerutik iristen dira. Barkatu. Bueno, ongi, berrogeina, hau pazuek. Ikusi dugu hori, ezurrak oso malua dituzula, imintziotan aritzeko arazori bat ere zorduan, ez da? Andoni, zure prest? Hartu lekua da. Nahi araiz bestaldean. Hortxe dituzu zuen kontzeptuak, begiratu ondo. Zerbait aukeratu nahi duzue? Mozorra modura? Edo hasi egingo gara? Iskor? Bai? Guazen bat, demora? Lebizikoa? Erlea. Oso ondo. Bigarrena? Andoni? Bizkor? Bizkor? Bai, zer da? Amona. Venga, nola Bai, egiten Andoni, du? nola egiten du? Oso ondo, bueno, zer da? Bota. Erregina. Ez da erregina, baina... Princesa. Oso ondo. Eta, Tenis... tenis? Jokalaria. Zer da? Entrenatzen. Teniseko pista. Eta pistan zer? Jokatzen. Zer jokatzen? Tenis. Partida. Partida bat hori bai. Printzesak ere agertu dira, eta? Bai, Andoni, paperean sartuta. oso modan da hile zuria, eh? Ba, begira. Bai, printzesa, modako printzesa bat. Gogoan izan. Hau pazuek, venga, iruroina puntu! Nahi eta araiz, beste hainbeste lortuko dugu. Bai. Eta hartu lekua, mesedez, lazkaotarrak bestaldean. Eba, elkarrana fin-fin egiten dugun. Puntua, behar ditugu eta bialetan. Txeitu zuen kontzeptuak, begiratu ondo, ikusi, bakoitza zer egingo duen. Bai, zerbait hartu nahi duzue? Bikote? Bai, bikote? Bai. Denbora, hasi? Txerria. Ba, oso ondo. Ia, zer da hau? Untxia. Txingurria. Katxahorrien. Ez, Ez. Ira. Ata. ez, Ez. ez da animali bat. Inor... Ez da animalia, eh? Zer da? Ai. Nolakoa da? Etxea. Txikia? Etxe txikia. Ez txikia da. Txakurren etxea. Ez. Ez, baten bat da? Zuloiten. Ai. Igerria. Mm. Ez animalia. Ez da animalia. Pertsona bat? Hirugarren aneskak. Venga, guazen! Zer da hori? Boxeoa. Ez da boxeoa. Jotzen. Burruka. Ba, ze borroka. Kirola? Karate. Karateko borroka oso ondo, eta? Venga, zer falta da? Txikia, zer da? Bai. Zer da? Pertsona bat? Ah, Ipotxa! ipotxa. Ipotxaren txapeltxoa ere hartu dute, baina... Bai, Bueno. eskari iritsi, bai, birekin oso ondo berroina, puntu! Eskuratu dituzu eta... Aurrera egiteko eroglifiko batzuk. Paula Metx, zer bokaziko zarete erantzuten. Etxetik eta trebeak seguro, eroglifikoetan, oso ondo. Eta hemen ere bai. Hemen ere bai, ia somatza ditugun, hau pazuek, lehenengoa denpora. Kamioian kargatu ditugu, zer ikusten da? Lau bide. Ez, zer ikusten da? Borrago mardia. Vale, beraz, hasierakoa. Borre erdi. Ez. Lau erdi. Ez, borra, erdia, borra, non? Borra. Epa. Erantzunak arinego behar ditugu, borra gomaren erdia, borra goma, baina erdia hasierakoa, borra, eta en daude, en borrak. Kamioian kargatu borrak. ditugu, Lehenbiziko izaten da zailena, eh?
Hau seguru baietz, Ba. Paula Mets, denpora. Uda guztietan, nortzuk dira? Itxasoa. Vale. Itxaso. Itxaso eta nor? Noa. Bale, Noa. orduen itxaso. Nora doa? Itxasora. Itxasora? Doa. Itxasora? Noa. Bai? Noa, hori bai. Itxaso eta noa. Eta itxasora doa noa. Itxasora noa, uda guztietan, oso ondo. Nora joaten zarete, zueko porretara? Kanpina. Landata. Oso ondo. Kanpina. Nire bai amets, landatan. Ondoan itxasoa izango data, ondo. 50 puntu bikote. Ondo. Horitan doni, ze moduz, ergulefikoen aurrien. Ongi. Ongi. Bale, lehenengoa. Bai. Ba denpora. Arandoi. Katarroak eragin dit. A ber, zer ikusten da? Biden. Bueno, ez da Aitatxi. Biden, baina inglesez hitz egiten du. Venga, Hau, inglesez hori? Nola esaten da? Ingelesez. Autoa? Charles, hirugarrena da, ingelesez hitz egiten du. Bai, denepe bai, balio digu, Car, deitzen dio, autoari. Car. Karkaxa. Karkaxa. Katarroak eragin da karkaxa. Bueno, ez tarrea garbituta aurrera. Bigarren eroglifikoa denpora. Haizeak eraman ditu. Hasi irakurtzen. P. P? Zer da bekoa? Petaloa. Petaloak. Petaloak. Oso ondo. Loren petaloa. Oso ondo. Opiliak taloak ikusten ditugu. Petaloak. Plurala dalako, bikain, petaloak. Irudi oso poetikoa, Petaloak airean. Baita puntuak ere, 50 hori andoni. Nahi atarait. Zer urduri, abortxuet, bai. Eroglifikoak asmatzeko gogoz? Bai. Hau paneskak, lehenengoa. Denpora. Ez galtzeko begiratu. Hasi irakurtzen. Bale, zer da hori? Eskuetan daukaguna. Telefono. Bale, eta barruan? Miluze. Miluzeko? Miluzeko? Eskua. Ez, miluzeko? Mugikorrean? Aplikazioa? Aplikazio. Telefonoan miluzeko aplikazioa app, orduen map, eta han daude, mapan. Iupa. Bigarrena bai, zuek ere. Bigarrena, denfora, platerean utzi ditut. Zer da? Ez, bestera batera. Trinoa bestera batera. Behien za ikusten da. Kak. Bai, platerean utzi ditu kak, aurretik behar dugu? Zatitxu bat? Trineo beste modu batera. Lera, da. Trineo edo lera. Bai, lera, Lekak. eroglifikoetan entara ditzen dugu. Lera, rarikez eta lekak zen erantzuna. Leka patatak, gustoko ditugu. Bai. Bai, Eroglifikoak ez. Punturik ez dugu lortu. Lastima. Baina lehiakideak, ondo hori zarete, Anima barrik duze hori bai, eskua datorreta. Bai. Donezte be, arrano txalo batzuk mesedez. Donezte komuniko, oso ondo! Oso ondo! Paula Mets, Indarra hartuta, arrano txalo arranuen batzuk pare. basota bai ez da? Bai. Arranoaren indarrarekin, komoina lortuko dugu? Guazen ba, lehenbiziko eskua. Eguraldia nahasia denean. Aurrera. Ze kontinenten da daude, tigre gehien? Europan, Ozeanian, Asian edo Amerikan? Asia. Bikain. A, letra A. Aurrera, entzun hau. Ze taldek abesten du regean egan abestia, bendeta, bulego, esnebeltza edo txil mafia. Esne beltza. Errotea. Guri? Bai, bikote? Bendeta. Zuzen? Ongi, Haren, bilesker. erra batzuk. Hirugarrena. Paula Mets, zeuek. Nola du izena argazkiko bertsolariak. Miren Amuriza, Onintzen Beita, Maialen Lujambio edo Anela Baka.
Ane la vaca. Ez. Miren Amuruza. Ez da miren. Onintza en beita. Oso ondo Gure nintza nintza. da. Oso ondo. Zein da Alemaniako hiriburua? Kolonia, Berlin, Munich, Leipzig. Munich. Ez da hiriburua. Hori, Andoni? Berlin. Ongi. Kabatzuk? Paula Metz. Bueno, nola jarraitzen du Batiburen abestiak? Aske bizi. Aske bizi. Horai bai! Aske bizi! Ondo? Ez dago katerik! Ari gara, pixkanaka, eguraldian hasia denean, kolorez betetako zerua ikusten da horrelakoetan. Hori dio azalpenak, Paula Metz. Aurrera ingo dugu? Bai. Ze lurraldetan daude, Santi Mamineko Kobazuloak, Zuberoan, Araban, Lapurdin edo Bizkaian. Bai? Araba. Zuberoa. Bigarren errautea. Bizkaia. Oso ondo. Zeta, zuek ere esaldi askatzeko aukera daukazu orain. Probatu nahi duzue? Edo? Edo aurrera ingo dugu? Bikote? Bai. Aurrera, bai. Paula Metz, Erne. Botatz. Txaron, aurrena Asmatu asmatu behar gara, Zein da guraizearen hotxa? Firifara, ta-ta-ta, klish-klash edo pir-pir. Goraiziak. Nola egiten dute? Klish klash. Bai. Askatzeko aukera daukazu orain, bai. Bai? Eguzkia eta euria erromako zubia. Bizi-bizi esan da, Ondo! Tomo bina zuentzat! Bikote! Bikain! Hori, Andoni, bigarren eskua zeuena izango da, zeuenetik abiatuta une oro, eta honela dio. Neskek zein mutilek elkarri errespetua izateko mezua. Lehenengo galdera. Zein kiroletan ari dira? Bela, uretako eskia, windsurfa, padel surfa. Hori, Andoni, Bela. errotea. Windsurfa. Oso ondo? A letra. Entzun nau. Ze talderena da, goazten telesailean kantatu zuten abesti hau. Untzarena, eskakaitanena. Untza. Esnebeltza, kentzazpi. Untza. Untxa. Ene. Hori, Antoni, ze animalia da? Astoa, betizua, Potxoka. hauntza, potxoka. Potxoka. E letra. Nola du izena Ainhoa Azpitarte aktoreak irabazte arte telesailean egiten duen pertsonaiak? Esti, Nora, Olatz, Itxaso. Olatz. Bikain. Zeta. Entzun hau. Horita, Antoni, ze euskal dantza egiten da doinu honekin? Aurreskua, harina sortzikoa, fandangoa. Fandangoa. Harina. Oso ondo neskak. Aritzen zarete zuek? Harina eta dantzatzen? Bai, euskal dantzetan, oso ondo. Oh. Askatzeko aukera. Zer egingo dugu? Sardadila kalabazan esaldiaren bertsio eguneratua da. Hor, gordeta daukaguna. Beste galdera bat? Bai. Hori, Andoni, seguntzat.
Zein herritan ospatzen da Euskal Herriko liburu eta disko azokarik ospetsuena Tolosa, Gasteiz, Gernika, Durango? Durango. Bikain. Pribadikentea joan naiz. Saietuko zarete Ele. eskatzen? Ba, beste galdera bat. Beste bat. Bai, beste bat. Hori, Antoni, zein da trumoiaren soinua? Brrrun, blast, zurrun, kanka. Oso ondo, jasi. Bujum. Bujum. Oso ondo. Beldurtzen zarete, trumoiekaz? Ez. Pixkat, amets bai ez da. Hori, Antoni, beste galdera bat? Bai. Entzun! Hau zabali geratu dira, nor ari da kantari? Dua Lipa, Taylor Swift, Ariana Grande, Rihanna. Taylor Swift. Ez da. Rihanna. Ez da. Dua Lipa. Noi, bageratzen zena. Ariana Grande bai. Bueno, beste Be- galdera bat? Hori, Tantoni, ze animalia mota da argazkikoa? Anfibioa, arraina, narrastia edo ugaztuna? Zer da? Anfibioa. Arraina. Oso ondo, itxasaldi politari. Bai. Eskatzeko aukera, batzuk. Baina asmatu egin behar da. nahi eta araitz? Bai edo ez? Ikote? Ba, aurrera, hori Antoni asmatu behar da, Venga, azken galdera, abidanok. Sare. Ze lanbide du animaliak sendatzen dituen pertsonak? Animatzailea, iturgina, albokari, albaitaria. Albaitaria. Jaia. Osongi, Eta orain. gorain bai. Badakit! Esan? Ala bazan edota ez bazan izan gaitezen libre erriko plazan. Bai. Bai! Tomaina, haukazuek! Osongi! Bai, erregotean fina aritu zarete. Orain eskua zuena da, zuenetik abiatuta. Hirugarrena. Zein gogorra den ikasleen bizitza. Badakizu zuek hori. Bai. Ze menditik ikus daiteke Kontxako hondartza? Artxanda, Hiruerren Maia, Igeldo, Larun. Igeldo. Oso ondo, Eta entzun? abatzukin hasiko gara. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Ze talderena da, goazenen kantatutako abestia, hau Entol Sarmiento, Ertzainak, Zetak, Izaro. Elton Sarmiento. Bai. Oso ondo. Ene, eta aurrera. Nor da argaziko futbol jogalaria? Mirari Uria, Naikari Garzia, Clara Pinedo, Nora Sarriegi. Bota bat. Bai? Nahi araitz. Maria Uria. Erregotea. Naikari Garzia. Oso ondo. Ondo. Bastatarrak. Eletra. Abatzuk. Arnas bakoitzean ikasiak, zuen gezur ikurregiak, luzatuz jarraitzeko ariak. Martxa hona da, Nesteren, Bai, zeta entzun dugu. Kainakai, Alaitz eta Maider, Amak, Neomak. Neomak. Oso ondo. Zeben guztaku da araitz? Bai. Dantza egiteko, ere. Oso ondo. Segi, ondori garata. Nola du izena Bilboko Guggenheim Museoaren aurrean dagoen eskulturak? Pupi. Ez da kuki? Txakurki ere kontuz, Nahiko polita. Zein gogorra den ikasleen bizitza? Ikasleak, bai eskolan, bai etxean, beti norbaiten aginduen menpe. Oh, Hori da azalpena. gogorra hori. Zer? Eskatu nahi duzu? Bai. Bai? Bai. Aiza potxin ez dago zer egin guraso eta irakaslekin.
Eta hain bizkor posiblea da. Zuzen! Horrek esan nahi du, bertso hauek abestu izan dituzura zuen. Ba, markagailuak zein da zuzenaren aurretik, 240 eta komodina Lazkaon, 500 bai eta komodina Saran, 380 eta komodina Arana Goizuetan. Baldeak markagailuetan, baina ez dago ezer erabakita. Paula Metx, alegin egin beharko duzu ez hauek, Guaztenen 10. denboraldiko abestiak, hori da lehenengo rondan galdetuko duguna. Amaieratik hasi, eskara betirako, egin dezagun dantza, regean egan, oiu, iluntzean, agurra maitea, zuizan, lilili, aralarko dama, teoria bat. Guaztenen 10. denboraldian entzun ditugu, azkenan. Iuntzean. Oso ondo. Matxinetan noak abestua. Egin dezagun dantza. Bulego taldearena. Ez gara betirako. Isasakara. Eta aralarko dama. Aralarko dama. Abestia batera zenerako, Guazteneko denboraldia grabatuta zegoen ba. Bai, ez dugu azken denboraldian entzun. Bueno, bide batez, urte urna baitxik zorionduko ditugu, Guazteneko gure lagun eta lankideak. Hori, Andoni! Zer entzun dugu azken denboraldi honetan? Agurra maitea. Mire esker. Nahi arait. Bai? Bota bat. Regaen egan. Regean egan. Ondo? Hori, Antoni? Amaieratik hasi. Zaki gardenak bai. Nahi eta araiz. Bi zuzenak dira eta bi ez dira zuzenak. Aukera bat? Nahi eta araiz, bota bat. Zuizan. Oso ondo, ezpalak taldearen abestia. Hori, Andoni, komodina daukazu eta erantzun zuzen bakarra dago. Erabili edo asmatu? Komodina. Komodinarekin. Ba, Asmatuta. egin hori lasai. Aupa. Egin da berroita berpuntu. Eskuratu du. Ondo. Bigarren errondara goaz eta bigarren errondan ibaiak dira. Aturri errobi irati bidasoa, arga, oka, lea, zadorra, txindokia, murrio, miribila. Hori, Andoni, zebek erantzuten hasi. 8 zuzenak dira 3 okerrak. Ejobi. Nahi araitz. Bidasoa. Oso Paula ondo. Metx. Arga. Hori, Andoni. Ikote? Aturri. Ibaia. Bikain. Nahi araitz. Txindokin. Primendia, ba? Oka. Paula Metx. Oka. Hori, Andoni. Amurrio. Eta gu berriz, udalerri bat. Zadorra. Arabako ibai nagusia. Lea. Ba, galdetzeko astiripez. Eta gobromatarako Paul. Paula Metx aurrera goaz, Lea. Komodina dukazue? Irati. Komodina zertarako. Komodina, Komodina zertarako, irati zuzena! Ohar bat, une honetan berdinduta zaudete lehenengo eta hirugarren taldeko kideak. Naia, araitz, zeuek erantzuten hasi, hirugarren errondan futbolariak dira. Hori da, jakin nahi duguna. Elene Lete, Mikel Oyarzabal, Sustraiko Lina, Zudin Hidalgo, Iñaki Williams, Katixa Agirre, Jose Arnaiz, Amaiur Sarriegi, Ander Guevara, Naikari Garzia, Nerea Gantxegi. Mikel Oyarzabal. Realean. Paula Metx. Iñaki Williams. Atletiken. Hori, Antoni.
Amaiur Sarriegi. Realean hau ere. Naiaraitz. Naikari Garzia. Atletik, oso ondo. Paula Mets. Ander Guevara. Alabeseko jokalaria. Ori Antoni. Bai? Gatisa Agirre. Idazlea da ba? Naietaraitz. Naietaraitz. Komodina ere badaukazue, edo erantzun bat. Zurine Hidalgo. Abeslaria da ba? Paul, Amets, komodina daukazue. Bat asmatuta aurrera, zoazte? Komodina. Komodina, Helene Lete. planto, edo aurrera guaz. Planto egin da aurrera, zoazte? Planto. Ba, planto! Noski, iruro bai puntu. Sustraiko dinazte, bale, guztela paraski. Bueno, iritsi gara markagailuak ikusteko momentura, 450 puntu. Lazaon! Sara, 650, 390, eta bikain eskak. Naia eta Araitz gure naparrak azken segundora arte hortxe aritu gara borrokan. Berdindute egon gara. Oso fin, baina zuek etxera, pozik alere naia. Bai. Ondo pasau zue? Bai. Zer da hemen telebiztara etortzetik eta gehien gustatu zaizuena? Dena. Dena, oroar, publiko oso nahi izan dugu. Bai, baita ere. bai. Araitz, ez emazerete klasien zuek? 10. Amar, zengi. Eta danak egongo die begira, seguru. Telebistara Bai. begira eta zeuek animatzen seguru baiet. Bai. Bueno, nahi Araitz, eskerrik asko miluzera etortzi erren. Torri Eta zariaren paria bila. ditugu zuentzat. Torri, torri. Upa! Herentxe. Hau bat zuek. Beltzako motxila gandurra, kaiak. Zuek Eskerrik asko azerratie. etortzea, Hau bat bigote. zuek! Ondo segi. Iepa! Tentsio uneak pasata, final erditan dira. Paulo eta Mets. Larri ginen, Bai. Eta aurrera egin dugu, pozik? Bai. Noski, erosoago aritu dira hori tandoni. Puntu sorta ederra irabazita. Bai hori? Bai. Zoragarri, ezta? Orain, sokatira dator, erne bi bikoteak, puntu gutxia horrekin lazkautarrak zuek izango zarete erantzuten lehenak. Ados? Bai. Bai. Hartu lekua ba, sokatirara goaz. Paulo eta Mets, denbora. Zer ez dago osatuta gehien bat lurra planeta? Urez Ura. edo lurrez? Ura. Oso ondo. Zer dauka Kanadako banderak erdian, izar bat ala osto bat? Izar bat. Osto bat du ba. Eguzki sistemako ze planetari esaten zaio, planeta gorria, Marteri edo Jupiterri. Marte. Bai. Zema soka ditu gitarrak, 5 edo 6? 6. 6. Non dago Eiffel dorrea, Parisen ala Munitzen? Parisen. Parisen. Nola du izena, bulego taldeko abesariak, Tomas edo Inigo? Tomaso. Tomas. Ze kontinentetan dago Amazonia oiana, Amerikan edo Asian? Amerika. Zein nota dago pentagramako bigarren lerroan, sol edo si? Sol. Sol. Bukatu esaera zarra, jantalo, beti potolo edo beti nekatuta? Beti potolo. Beti potolo. Ze herrialdetan dago Hollywood, Britainia handian edo estatu batuetan? Estatu batzuetan. Bai. Zeren bidez elikatzen da amaren sabelean dagoen aurra, zilborrestea edo estelodia? Estelodia. Zilborrestea. Irabazi arte telesaileko zemagarren denboraldia ari gara ikusten telebistan. 3 edo 4? 3. 3. Zer da zuretzat, zure lehengusuaren ama, izeba edo amona? Izeba. Izeba. Zein da 3 alde dituen poligonoa, triangelua edo hexagonoa? Triangelua. Bai, triangelua. Zein da ozeanorik handiena, Barea edo Artikoa? Barea. Barea. Zein da Lisboako hizkuntza ofiziala, portugesa edo frantsesa? Portugesa. Portugesa. Zein kolore egoten da partxiz jokoan, gorria edo laranja? Gorria. Gorria. Zenbat egun ditu ekainak, 30 edo 31? 31. 30 ditu, nor jartzen ditu arrautzak, oiloak edo oilarrak? Oioak!
hemen gauzak azkar azten direnerako, hori Andoni baina osongi zemi luze, honak zarete, hau zuek, txalo bat! Oso bikote fina, Oso, ondo! Bueno, hori Andoni, ze sentsazio orain amaituta ia lanak? Nola pasatu duzue? Ongi. Ongi? Finalera iritsi nahi baina, zu beti ere ez da posibleta. Lanak oso ondo egin da ere, Andoni pasik? Bai. Bai, hori pasik? Bai. Bai. Baina ez zarete etxera eskutsi joango oparia ditugu zuetak ere. Iba. Bai, horixe. Horita, Andoni. Bai. Big time. Idu? Etxeko gaurtuta, nire esaren urteadik. Hau ba, bitzainen, Hau ba, zuen. Aranon, finalean dituzue Paul eta Ametsa oro bat. Hau ba, zuek. Gure lazkaotarrak. Eta... Atzetik aurrerako bidea egin da, bikote? Etxera joatekotan ginen, eta finalean gara. Ze Amets, nola lortu dugu hau? Zait. Zuek ere. Suertez. Bai, suertea da. Talentu pixka bat ere, bai. Bikote oso bizkorra izan zarete, eta horrek noski, saria du. Finalera iritsi zarete, eta horren trukeia automatikoki zuena izango da 150 euroko kultur bale bat. Hori zuena da. Orain, urrezko galdera asmatuz gero, urrezko bonoa. Haupa! 200 eurokoa. Eta amaikakoa eta urrezko galdera denak fin erantzun da. Erne, saritan, Irrizarri landera joateko familia osoaren zako sarreta. Bai. Osongi! Zortea, talentua, publiko ere bai, akaso, Bai, lagundu dute hauek ere. lagundu, energia ona. Bai. Donestebeko lagunok, ospa ezagun hau, foka txalo batekin, mesedez. Hau Donestebe, oso Osongi! Bueno, eskerrik asko, Bai, Zortziarren. bai. Paula Mets, esan dugu, futbolariak bazarete. Bai. Nagusitan zuhiltzaile izateko asmoz be, bai. Proiektuen artean hori. Musika? Nik. Bai, Paul, zer jotzezu? Gitarra elektrika. Bai zera. Ze ongi. Amets, zuk? Bat? Ez. Eskolan egin zui igual txirula edo? Bai. Bai. Bale. Txirula elektrikoa zuek. Orduen, badakizu, Paul, gitarra zelan jotzen dan, eta txirula zelan jotzen dan. Bai. Bale, adi danok, etxekoei esan gurekin bat egiteko momentua dela. Momentu berezia da, bestak beste, finalak ere etxeko gazten entzat bideratu ditugulako, eta orduan, guzti eskari egin, etxeko gazten ni ustea, final Tramparik ez egitea. egin, alegia, mesedez. Paul eta Mets, bitu ze galdetuko dizuedan, Putz eginez, jotzen dira, denbora. Trompeta, bai edo ez? Arpa. Maraka. Adarra. Fagota. Mandolina. Zeharkako txirula. Alboka. Xilofonoa. Biola. Tuba. Egiaztatu egingo dugu, Paula Mets, eta akats bakarra dago, ondo begiratu 11akora. Egiaztatu? Bi akats, hori zuzen zegoen. Beste aldaketa bat. Egiaztatu? Hori zuzen zegoen. Ondo begiratu. Ez dago egiaztapenik. Bi egin dituzue, baina aldaketak egin da. Errepasatu. Errepasatu ongi. Paul eta Mets, errepasatzeko denbora ere badaukagu. Bai ez da? Bai. Aprobetxatu nahi dauzue klasekoei, zerbait esateko edo. Ez dugu ukrituko, Hau, edo bai, ez. Aldaketak eginda, azken 5 segundoak, ze urduritasun. Klasekoei ere zigo ezer esan, lasai. Ez. Paula Mets. Adi, ondo pentsatu, erantzun eman aurretik.
perkusio tresnak dira bi. Denbora. Zemuz? Ondo. Amets? Zer? Bai. Zalantzak. Bueno, esan dugu. Putz eginda, besteak beste txirula jo duzue, zuek. Trompeta bat hartuko bagenu, edo adarra, edo fagota, edo zeharkako txirula, edo alboka, edo tuba. Putz egingo genuke, instrumentu hori jotzeko, zuzena da, baiezko eremua? Oso ondo, aizezkoak denak. Metal instrumentuak batzuk, egurrezkoak besteak, euskal folkloreko ezinbestekoak ere bai. Baina denak, putz eginda jotzen direnak. Biola, zer dela, esango zenukete? Nola jotzen da, biola? Lepon. Bai. Biolina eta biolontxeloaren arteko zeo zer da? Bale. Bale, zuzena da, beraz, ezezko eremu horretan jartzea biola? Putz egiten da bestia ateratzen ez zaizunean. Hor bai, Ari instrumentua da, osan da? hori da. Arpa, zer, nola jotzen da arpa? Bai, zuek gaur ere jo duzu pixka bat hemen. Bai. Ezezko eremua arpa zuzena da? Hau pasuek. Ari instrumentua bere bai. Xilofonoa, ezagutzen duzue? Bai. Nola jotzen da? Klin, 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 klin. Makiak. Beraz ezezko eremuan. Bai? Oso ondo. Maraka, marakak, zelan jotzen dituzue? Eta soinua? Kris, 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 kris. Maraka. Ezezko eremuan orduan, putzik egin gabe. Mandolina zer? Aratuan ibili zaigu, ezezko eremuan geratu da, mandolina! Ezezko eremuan, zuzena da? Ari instrumentua bere, amaikako osatuta. Lako gitarra txiki bat, Bai. oso ondo? Ba, Paul eta Mets, irrizarri landetik ere eta gertuago gaude amaikako osatu dugulako horretarako urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke. Urduritasunak? Alere oso ondo egin duzu, Bai, ezta? Bai. Fagota eta tuba. Tuba. Perkusio tresna izan beharko litzateke aurrera egiteko. Tuba. Zuzena da? Oh! Maraka eta xilofonoa oso ondo! Hau da, Mets, baina danak bikain egin da. Zuentzako saria, gaur noski.